Hemen txegaude, erronka bizian, Lander, ire ustez honek zema pixatzeik. Honek. Osoikan illa 4 kiloa iritsiko guan, ez da? Ez dut uste. Despistau nahi anitxak, a ber, roleaz, Nik usteit bat 300, bat... Bat 200. Ik bat 200? Bai, ne uste hor txibilikoa. Vale, ba, nik orduan bat... Etza de gaitz. Gertu, nik... Arriko apostatzen dira zenekin. Itxura arrazekak, Ba, nik esangoet bat 300 eta 89. Hola erritxo zekat, irabazteko. Hortik beran eriak, hortik gora iriak, bale? Vale, ondo. Gaur, Felix Arrandoiko Landerrekin gaude, asko ikasiko deu, eta pixua ez du asmatzen, gero harriko aiten gelditukoa. Nik uste gaur egun ikusi eta jaten. Begiak itxita, Begiak itxita, Bueno. Bat, zei bost. Oh! Lasa ez dia dana jango, Gardituko nago da eta geutziko pizkat oko jango, baino jango, gaur eba, Begitxarra izan dut, begitxarra. Mekatxiz la mar. Bueno, zuek sare sozialetan eolako historik dituzu, ez, da? Bai, egun bat inkongrillo bat eukiko, 20 gehiago kilokoa. Bai. Eta gehiena ondoatzen zena behepesua, pues, eman genion premio batzuk. Vale. Bueno, es que oso aktiboa zate sare sozialetan beti txintxile batzitu gauzak eta horri biltzaiz, ez da? Aitzen, bizkat. Instagram eta Facebook eta hortan. Ba, jarraitu hortan, zeatik jendea oso ondo tortez aio, hola, iritsi baino lehenu ella basegik ze topatu, ez da? Bai. Eta, bueno, gaur ingo deuna elkarrekin ikusiko zuen lehatza, onduta, piper batzuk, eta entxala de arba lagungarri, eta aldi berian, ba, asko ikasiko dugu. Erra. Adi lagunak, saio, pare gadia torreta. Bueno, lagunak eta Lander garatuko dizuet, errezeta honekin iteko nundik noa ibili behar deun, bale? Eta ingo deuna da lehendabizi, lehatza garbitu, axalak enduko jau, espinak enduko jau, eta hemen dakat piper hautza, baratzuri hautza, limoian birrindura eta zukua botako jau. Eta hor, ontzen utziko dugu pixkat. Behin, onduta da honean, ingo deuna da olioa jarri, batzu jale pare batekin zapalduta, arrautzetik pasa, frigitu, eta platera eratuko dugu, bai, piperrakin eta etxalada berezi batekin. Piperrakin goitugu, hemen da gau piperrak, piperren kortxerban etortzean zukua, eta batzu ja. Ingo dugu, olio virginaen batzu jak, xerretan moztuta ondo gorrituta donean piperra botako ditugu bertara, goxatzen jungo gea, eta lehortzen jutean enean, zaldau botatzen jungo gea. Ondo. Eta gero ligatuko deu, eta txukun utzi, platera eratzeko, gatzan puntua ebai jarriko jo, eta hemen ingo deuna da, ba, entxalada berezi bat. Entxalada biteko hemen dakau misunan brotetxuak, abilak, mandarina, tipula, aguakatia, eta gero hemen dakau gazta, feta, eta linoiteko hemen dakau siapia, hemen ospina modena da, eta pipita batzuk, ekiloreana, ingoituguna da. Goxatu, pixka tostatu, eta gero hemen dakau botetxe bat, hemen sartuko dugu, bai, siapia, ospina, pepitak, olioa, gatza, nastu, eta linatzeko erabiliko dugu. Ados? Bai, ondo. Earki. Bueno, azte gota behin. Zer dago azte honetan, ze? Azialdia janberdelak eta etortzen da, bai, ez da? Bai. Dana martxan, ez da? Aidia. Txikixe margazidea ez dartzen, baina, bueno, handiak esartuko ja. Etorriko ja. Bueno, lanian jarriko gara lehen dabeziko eta behitu, hemen niberko ditut, hiru ale batzui osoikan, eta horko beste 3 xerretan. Osea, sei ateatzen baituk 3 xerretanin, eta beste 3 osoik utzi, bale? Ziko, lanian orduan. Ekin lanai. Hemen lanai, eta min gaina hemen bertzaio, Bai. Ningo etena da gaur gaina hemen, igual zu arraia garbitzen, honi garbituko jat. Aspertuta arraia garbitzez. Naizuna, Ez, emango zeo, lasai. Gaina erdila uste nahiko ekuko gula. Bueno, hemen gaina... Arraia, Arraia, lehatzak. Lehatzai gertatzen zaiona da, bueno, lehatzai eta hoin arraia da nahi, anisak izatak ditzituela, ez da? Denai. Hemen dira aurrea gehiago, ez da? Normalian. Bai, kogote aldian. Hoi izaten da, segun nun arrantzatu adian. Vale. Gu, juten ganin, adibidez, paseira arraia erostea. Bai. Eta barko batzuk goten dira, arrantzatzen
Eskozia aldian. Osa, ur oso hotzetan ez da benbesta, ez da? Ez dago anisakiz. Vale. Hori da zona 27, FAO 27, Bai. bela subzona 4 esaten da. Eta hori da goikaldian, eta horkuak ez dute izaten anisakiz. Vale. Gio, txuillo bezala eke bai aragigua igual, ez da? Ozerdek igual... Etxe ikusten hemengo arraia pixkat, hemengo lehatza pixkat transparentio hau bezala ekela, eta beste lehatza Segun nola undioiek txuillo... arrantzatua den, Bai, pintxo edo arrastrekoa den, bai, aldia do. Vale. Gara, pues, adibidez, parezeira juten gantzenean, badakigu ze barko den, arrantzatzen nahi dena goikaldian, anisakiz ez dakatenak, eta zein dauden beko aldian. Prezioare aldatu itea. Eta prezioa asko aldatzen da. Horregatik, jendea juten denien arrandeira, eta esate dute, legatza garesti, bai, minio, eske hau anisakiz gabe da. Garbi, eta iten du garesti jo. Ja. Eta hola, xe. Eta adibidez, anikzak izan historia gaur egun esateala, prejitutar ez dela juten, bestiak izoztu inbiar dela. Ani uste, asko prejituta beti editea, baina guri gustatzen dugu gutxin da, ez da? Hoi da arazua. Ja, hoi bai, arazoa daukana alergia bainonak kongelatu berdu bai edo bai. Vale. Eta hola, ja, ez du arazoik. Beitu pena da, launak, nik etxea mateuteni, por ejemplo, ez dut kongelatzen, ez du arazoik, eta ez dugu... Ja, ez duzu, bai, betiko martxan jan, eta listo. Bai. Gugure etxian, guain artere, danok ondo. Baina bakat bat anai bat, ja, anisak jaman diola, bai. Ja, bez. Eta hua orduan beti, ba... Kontu zibile, bai, kontu zibile. Bai. Hazenean, ja, guain... Ja, bintxut, Bi, ondo aiaiz, bainkatzir lamar. Igual ni hasi berditon batzu jakin, da iarra jakin, Azalatan nahi dugu jau, ni azala asko gustatzen zait, Bai, pena da. Gaur egun asko eskatzen digute azala kentzia, bere xarma beti filetetan. Leno, 180 errodajetan iten nun. Bai, ez da? Xerretan. Eta gaur egun dena filete, sin piel... Leno goitxi bera, danba, eta listo. Aurrea. Ne atxa jubilatu zen, eta ez zakin antxoa garbitzen. Lehen etzen garbitzen antxoik. Tori, hartu, kiluak eta... Guk dena garbitu. Dena garbitu, eta gero gaina, horpena izatekena, gero beti... Beti gaudela, ez da? Bai, natura esan du behar deula, ez dakizein behar deula, eta zenean arraia osotasunien aprobetsatzen dien, oliasko bat, jendia ja lepo ez du jaten, hankak ez ditu jaten, beste, jode, osotasunien ez badu jaten, azkenean, zenbat bularra behar ditugu, zenbat oliasko behar ditugu, ez da? Eta egila esan, bai, oitu bergeat dana jaten, bueno, ikoko txagordenei, bale? Bale. Juan gaizti xamarra bilta kokotxak, gutxi xamarra bilta. Bai, Bai, kokotxa merluza eta... Kokotxa gauza. Bakailuan aia, hobeto edo, ja. Hobeto, ez da. Bueno, hau ingoten nada, pusketatxo batzu. Ni uste erdile ingo deula, nahiko izango gala. Txuku naizea, txuku. Bai. Bueno, haure beste gauza bat gertatu dana, zuk adibez, seguru arraiare, jatetxeta garbila bihar du berko zula, bentsa tripak enduta, eskatak enduta, ez da? Bai. Gure etxea, guri argina noa, ni anlanian egon nian guendala 20 urte, guendala 25 urtetik, guendala 10 urte arte, arraia oso listo, beti, lehatza oso ikan, tan geneukan leku bat, desgamatzeko, garbitzeko, eta geure bai gaina iriste zuan, eta ez bazen un berri igual zenun garbitzen, porque garbitutak gutxo iraute hori bai, ez da? Ja, bai. Oso ikan emanezkio altzu utzi kamaran, eta behar denin preparatu, eta ja, hola baldin bado, ja, gutxi iraute da, ez da? Bueno, hemen txe bat dirola, beste pare bat pusketateak oizki jau. Arrandian bi langile juz, baina faltan haunian bat dakit, noa da ditu, Beharki, itezu, Hemen di bialtzen maile jungo naiz, Bueno, batzuk jak iru oso ikanta, beste iru xerretan. Aztu, no? Vale? Hemen dikan, igual du, ez? Ba, igual, buru berrinetik aprobetxatu eta listo. Claro, hobeto. Bueno, Felix Arrande ja, guazen area. Noiztik antzaudete bertan martxan? Ba, nere gurasuak, 72an, hasi zian errentean, puntika, errentiko auzo batian. Bai. 72an. Eta 88 arte entzianan. Vale. Errentean. Eta Felix Arrandellare bertan dago? Ez. Bueno, antzeon. Oiartzunen zaude guantzu, ez da? Ez, oiartzun guanaz ni. Vale. Baina errentean bizinaz. Vale. Baina Irunen da Arrandella. Vale. Horrean tinekan liua, Eta Benidorrea juten azoporreta. Euskaldun honak ezela. Vale. Eta, orduan, Arrandella Irunen, 88an juntzian. Bai. Eta 2008 arte ondu zenatxan lanian, jubilatu arte. Bai. Ni lehentxio ja sinitzan behakin lanian, 86an. Eta hortxe gaude, ja 30 urte itea, horregan dian. Eta hor ze, zu zaude, porque badakit arreba nahiak eta behai. Bai.
arrandeietan ibiltzen dira, baina beste arrandei batutan, ez da? Lau zenidekea. Bai, seme alaba, bai. Eta nik hasi nintzen lehenengo gurasuekin. Anaia hasi zen geho, egon zen guki lanian pixkat, eta ja be kontura hasi zen. Vale. Eta lau arrandiak erekizitun. Azpeitian, Ondarrebilan, eta Gora etorri guan. Oi, bai. Arkaitze behin arriba. Eta oso ondo anaia lanian, behakin erosten dugu elkarrekin, eta bat beste. Vale. Eta geho arrebak bai, etorri behan duxi hasi zen, nekin hasi zen lanian, geho ere kontura hasi zen Pasaian, Peskaria Santa Maria, anaia Peskaria Arkaitz, eta hor. Eta kompetentzia, Ez, kompetentzia ez. Gu launtzen galkarrekin, eta oso ondo. Ne anaiak asko launtzen hau. Anaiak igual, aldu gehiago laundu igual arrebak ez nau ezin dulako, ez? Baina aldugunean arrebak launtzen hau, nik behai, hor haitzen gara, erosteketak egitekoan. Familia iruan azkenian, bai, eta hau hemendik hartu eta ondo torri zaite, eta hau bestia. Gero asko aldatzen bai, segun zauzotan bizia izan, segun zoitura dauden, ik gauza basalduite eta besteak ez dizaltzen. Nego gertatzen, nik gozo denda badakat Donostin bestia zautzen, da desberdin azaltzea. Segun zoitura dauden, ez da? Irunen bertan, nean nahiak gauz batzu saltzetu merkatuan txu, bi merkatuan. Merkatu Urantzu eta Mendibil. Eta ni nao kalian, ez? Kalia Serape Mujika Irunen. Eta gauza ezberdinak, nik bariatu batzu egin katu garra jamaten jut, gauz batzuk beak eitxula behin ez ematen, eitxulako saltzen. Beak beste gauz batzuk, eta ni beste batzuk. Eta gehiena saltzean adibidez, zer da gehiena saltzean? Uste legatza erreginetako bat izango, ez da? Gaina urte guztian da gau, ez da? Bai, legatza asko saltzen da, oliarrak saltzen dira asko, txipiroiak, zapuak. Guain dela gutxi indut un blog, atea zen Diario Baskon, eta pescados recomendados para Navidad jarri nun. Eta atea zen Diario Baskon. Inun pagina weben idatzi nun, eta atea zen. Eta zintzuk errekomendatu dituan? Pues hoi, zapuak, kokotxak, lehen osantzunak, kokotxak, eta txipiroiak ebai, legatza, mariskoa langostinuk, almejak. Ona, zuen, danetik handa, itxaski aldetik hande bai, ze adibes langostinuak almejak, ze itxaski gehiago kitzituzue bertan? Itxaski motazko kitzituzu? Itxaskiak, bai, asko. Azte bukaeretan bereziki. Azte bukaeretan ematen jugu, nekorak, eta enkargatuta, ez ziergoz. Oain dela gutxi, angulak saltzen endugaz, baina bai, más bien enkargatuta angulak. Angulak kanpotik etortzen egon dira, ez da? O hemengoak izan dira, o... Bai, guri aginagatik hartzen digute. Vale. Gio aginagako enundik ero zituen, ja? Zatik, hemen guain bai lehen urtean da horrekoan da debekatu, intzuen arrantzatzea, ez dakit guain dindu da joan panorama. Bai, dakate fetxa batzuk, eta bai, egun batzuk, eta hola. Ondo. Ondo aian naz. Oso ondo aiaiz. Zakite, nik kozinatzen nena... Abil. Ningoltena demen zua piztu, xerretan dakaun batzu ja horrea botako dugu goxatzen jartzeko, eta pixka goxatzean ian, gio ja bai botako diogula, piperra, baina lehen da bizi batzu jai kolore pixat emango jo. Ikusten zu hemen neiko lan badakat, batzu ja mozen. Ondo ibiliaiz. Bai, besteatuk moztuta dana indituko, ezaiz moztu, bilatzako zoik askak, eta gaina mingaina ematen egon naiz, oso ondo goaz. Bueno, Lander, hementxe, esan bezala, lehen abiziko urratzain deu, lehatza martxan jarri, eta batzu jau goxatzen jarriko deu. Eta bitarten ingo duena, erreportai bat jungo ikusteko, bale? Jungo gea ikusiko zuen Bilboa, leku behar batea, handa jurgi gure zai, eta baina gaiz guaz miribila, bestetan miribila jungearea jatekan jatetxe batea, baina gaur beste batea guaz. Ea ze erakuste egun. Ze asiatikoa, seguru. Haupa, Joseba ikusten zuleok, aspaldiko, geur gara gitanaz, bakizue batzuk, geur gauz etzien, ostabe, ondori botxon, jatetxien, Bilbon, San Anton Zubizen, Alboan, Aldesarrien. Malaspera txokoa itxi dugu, pasan urtienean ibil ginen klasik emoten, eta geur gauz nire jatetxien. Da zeingo dugu geur, gure daztatzen menuko bi sarrerako hotz. Gaurkoan, gauz jatetxien, ezta? Jatetxien ezeikin dugu, gure sukalde mota da, pruete Asiako fusiñoa, bertoko osagaieka zeinikoa,
Eta, bueno, hemen jatetxien dekuz geuse ezberdinek, ezta? Batetik deku dastatzen menue, gure dastatzen menuek dekoz 5 plater edo 7 plater. Menu laburre edo menu luzie. Da 10, tapa txikizik azen je, edo plater txikitzuek azen je, dastatzen menuek. Eru, eguneko menue badeku, astelenetik barikure. Eta pikoteo edo kartatxu bepe badau, igual jentik tabernan gurda dauen nien jateko, eta horretaz aparte, pintxo barrie bebai, ezta? Orduan dauz jateko, lau geuse ezberdin aldozuzenak berton jan. Platerrak diseinatzeko erie izaten daba, normalien, internet bidez, liburuek irakurri, beste leku batzuetan jan, eta gero bidaiatzen Japonian egon da nau, Tailandian, Asian apurtxu bet, Ameriketan bebai, vieja guztietan, ikuste dute jatetxeak topetetez probetako gauza ezberdinek, eta gero handik ideak hartun, bebai, sokaldari guztiek egiten muduen, ez da, beste lokotzatora jatie, izaten da purbet gure inspirazioa bebai, ez bakarrik irakurri, eta gero norberak beran sormena deko, hori berezkoa da, normalin ideak eta harin ekartzen doguz burure, así que horrek hasi jendugu aprobete dastatzen menu. Hemen 7 urte dara guz, ondori botxon, da oine beste ondori beti dugu, ondori indautxu, beran izenak esaten dago ben Bilbon baina indautxuko gunien, ididugu, Bilboko erdialdien, eta hori ez da izango jatetxie, izango da gastrotaberna bat edo gastroteka bat, ezta? Ze esango dugu gastrotabernie edo gastroteka batek, taberna bate paino, dizela, apurbete pintxoak saltzen diez, diseinukoak, apurtzuete politek, hemen ikugun muduen, eta geroan garrantzitzu da, barran, ardo apurubete bodega txikitzuenak uki, ardo naturalak, ardo ezberdinek, eze taberna normalten ukitziruzen ardoak eta olako gauzek, ez da, orduen da, beste modelo bat izango da gastroteka barrize edo gastrotaberna barrize. Geurrengo dugun lehenengo pintxoa, izango da izokinaz eginiko tatakie, nigiri gunkan bata, algan hori erabili berretan daikon arbia, daroa kanpotik, eta gero ganetik hartungo dugu apurbete asalore musa. Zela ningo dugu gure pintxoa. Alde batetik, izokina enbidugu tatakirara. Orduen zer esango dugu tatakirara, plantxeu enbidugu, edo sartagin baten, edo plantxa baten, lau aldietatik, barrutik, egon bideu gordinik, eta kanpotik sukaldatuta. Aukeratu dut pintxo hau, segure dastatzen benuen sarrerako lehenengo aukeri da jente di asko guztetetxako. Da, apurbete asalorie, neuke pintxetez baserri zen, nire asalorietie, eta izokine oso guztoko dekot, da apurbet bada nigiri oso ezberdina, ez da? Arroza izen birretan izokine da basen moduen erabiltzen dugune, eta gero, igual nigiri gunkan bateke harretan bateu tartar bat, guk eikitzagu asalore musa ipini ganetik, apurbete freskotasun puntu hori emoteko, eta gero, daikon arbizek emotetxo kruntzi puntutxu hori, algak estetzen emoten nigiri gunkan bateri, eta batez be kolori ez da, kolori emon plateriri, eta, ikustezue laranja, horize, zurize, laranja, larrosa, eta berdie. Izokine jarri eta gero, daikon arbize mostuko dugu fin-fin, eta hori izango da gure nigiri gunkanaren kanpoko aldie. Eta, izokinaren ganien, joango da asalore musa, da gero azkenien, dekore egingo dugu apurtxu bet, da gure pintxoa, listo dugu. Bigarren gure dastatzen menuko pintxoa, izango da lupinaren cevichea oliba erara, eta gero patata gozoaren kausa limeña. Gure cevichearen basie izango dana da kausa limeña, oingoan ingo dugu patata gozoagaz, gero araten dugu kurri apurtxu bet, eta martorria, eta limoiura. Da gero, ceviche esan ingo dugu, oingoan, hemen prestatuot oliba baltzakaz eñiko saltzatxu bet, da horreaz ingo dugu, apurbet 5 minutuen itxi maseratzen, lupina, eta badeku gure pintxoa montatu, da listo, jateko prest. Gure pintxoak apurdu desberdinetie. Eta sari batzupe irabazi dugu hemen Aldezarreko pintxo txapelketetan, edo Aldezarra eta Bilbo Zaharraren txapelketetan, ezta? Joseba eta ikusten zuleok, ondori botxotik gaurko agurre, espero gure pintxo eta jertxoa guzteko izena, gure dastaketa menuko 2 pintxo hotzak, eta urrengoan ondori indautxutik egingo dugu urrengo erreportaia.
Agur! Hau paiurgi aspaldiko, eta egia esan, hiri entzutia eta iretaz ikastia beti ore baek, egia esan, ze fina dan, Fina. Nola, dana, nola, zenba dakin gainea, Asiako janari eta elikadura eta hainbeste osagai daude handikan, eta gero hemen iteitun gauza gure produktuekin, hori de goi fusillo erra. Eskerrik asko, eta esan dakua, urrengo reportaria saia hongo baituk, nuntzioken beste leku hori. Bueno, besarka handi bat, eta gurian jarraitu berdeu. Hemen txe, indetena dauk zutatik atea, bestela kolore gehiagi hartuko zuen, tein berdia, pixka moren ditu jarri, baino ez erre, bestela geho, hiperrak iten jutean bitartian, pasa ingo ja. Puntxuan berdeu, baino pasatu gabe. Bestalde, entxalada prestatzen jungo gea. Beitu, entxalada diteko, bihar deuna da hemen bota. Mandarina. Bai, mandarina nola ingo ekau. Zuritu ingo jau, eta gajuak atea bakizu nola, beitu, Berezi jaingo, nahezu, bestela igual nik ingo jaltago, Bai. Beitu nola iten dugu, Guten dugu, atea. Beste aldiari haite jo, atea. Eta gero iten dugu guztiz garbitu horrela. Gaine arraia garbitzen horrexo, ekau, erre xingo, Lander. Beitu, hola jute baitu pixkanaka, bai, jungo aiz pixkanaka. Bueno, beitu, bat ingoiat, eta ik besti ingoik, bale? Ondo irutze zaik. Baten hasiere ingo jat, hola junberrai lasai, eta ondo garbituta da honian, hombre, ahi gaina labana ondo moitzek. Orduan, hemen, ikuste aian nun dauden, gajon bukaerak, bale? Orduan, inbiar dena da, marra baten alde batetik harrapatze jau, triki, eta bestian beste aldetik, trikitra. Eta hemen txekau ja gajoa garbi, bale? Eta hau gero bi satitan, hiru satitan da entxalada botako zio. Kanpoko azali gabe. Oie, kanpoko azali gabe eta barruko eta tarteko gabe. Ulertzek, hemen hartzen dekurrengua hola, txiki, elegante, eta txikitxa. Venga, ire kontu, vale? Txiki eta txikitxa, esan berrek, Mila zemati berdia, bilek? Bi mandarina osuak. Bueno, asko xamar, Iten boazeko, lasai hile. Bueno, salmentak, idakak denda fizikua, mundu guzti bezala eta betiko arrandiak bezala saltzean bezala, baina gero bara interneten o WhatsApp-ez edo sare sozialean, nebai salmentak egitetuk. Nola kudeatzeko hori? Bai, más bien, hiru puntu bezala jeguz, arraia, internetetikan, saltzeko. Osa, hiru puntu interneten. Bai. Vale. Pagina web. Bai. Hortikan izaten dira erosketak. Oen dela gutxi Bartzelonatik erosi digute. Bai. Bigotikan eman digute. Obe. Eta, bai, sartzen dira, eta ikuste dute arraiak, eta erosi dute. Kanpotikan ze arrai erosi ditu? Igual arrai berezioak, o... Tona. No, gustatzen zaiona. Sekretu baketia, zamer, Vale. Baina denetik. Eta gero dakagure bai, Irun Market, Irunen lokalki, daude dendak sartuta Irun Marketen, nahi duen denda guztiak Irungoak, eta eroste dute jendeak etxetikan, eta etxea doainik, mati dute etxea bizikletako enpresa bat dago, Irungo enpresa bat, bizikleta lan egiten duna, eta hola. Ona, ez da? Eta gero, WhatsAppetik handakago, egunero bilatzen dugu, en el estado de WhatsApp, o novedades, esaten den bezala. Eta hor jartzen dugu egunero mostradoria, eta bepreziokin eta hoi, eta nahi duenak, erosten digu, eta hola. Eta WhatsApp bidez ere bai, erosten daute, kanpoan daudenak, eta esaten dute zerrakazu gaur, eta igual bidatzen dut bideoa, eta bizun bidez igual pagatzen daute, eta jazta. Jendiak horre kontaktu galtzeu, o adibes zurekin hitzein nahi du, hau da kasu, baina nola da kasu, o bestia, jendiak komentatzeu, oza, bizkat hotza da, azkenian zalementa hori, ez da? Bai, adibes, guain dela gutxi erosin hautenean, pagina webetikan, pescadefeliz.com, bai. Geho, nahi gustatzen hau pixkat behai galetzia, normali jartzen du nola garbitu nahi duten, eta hola. Baina, bera, esatiot bizira, hau WhatsApp idazten jot, o un audio, eta geho igual nahi izaten dut pixkat tratu eduki, ez hain hotza erosi, diali, eta jazta. Dudi gabe. Eta geho badakite bai, horrite zuela... Gaina, holkuk eman, errezetak txintxilikatu, zer eta nola kudeatu arrai hori, ez da? Dakagu YouTubeen, kanal bat, Pescaria Feliz, bai. Dakagu 31 bat rezeta, eta hor txugur rezeta arraianak, denak, batezik, da tarta 3 txokolates, oire ingenun. Bai, vale. Eta hor daude, rezeta bastante. Eta nork egiteizkik errezeta, ezen enpresateizkik? Gukin lan egiten dugu langile batek, kandelaz izena du. Ondo. Eta, adibidez horre errezeta, zetanetikan, o kontxerbak nola ine bai, o historike bai, edo ze...
Ez. Denetik, konserva... Konserva, porque buena, leheno beti ere bai, oitura leheno esan duen bezala, leheno ere galuzia osoikan eoste ziren, eta antxua hundia abixatuz, gazetan jarriko, eta holako iztereke galtzen nahi dira, ez da? Bai, asko galtzen nahi da. Bai. Oain, sukaldatzen, korrika eta presaka, plantxan, eta korrika lanea, eta... Plantxan vuelta, eta... Bai, pena da, gizuak eta oain gaur egun ez dut uste asko iten dianik. Ez da gaina jo egu beti, eta txian da, arraizopak, eta historiak, eta pixkat, Bai. Eta gero jendea gaina, ez que bizita garestia, karo, batzu izopaintzako izian, batzu izopaitek, eta atzoko gibarrakin da, batzu iburu batekin, eman dio 5 pertsonai aurrengo platera. Eta arraietan ebai, arraiak beti zapua, oilarra, dia arrai batzuk bastante gaiztiak, bado, beste batzuk. Paneka prejituta, bestiak, bertako arraiak, Bai, sabiroiak, hori saltzen da asko sabiroiak. Hori jabak izu zein dian, hori ondartzan pintxatzen duenak hemen azpin, Adiós. Adiós, jope. Nakagu bideo bat sabiroiakin TikToken, TikToker bat. Eta 21.000 aldiz ikusitzen bideo de Xabiro Jana, hor genuen bizila, zeon arrandean bizila. Bizila muitzen zen, eta bideo inun... Eta kresta, teatzea jo, no? Bai. Eta 21.000 eta gehiago aldiz ikusitzen. Ona. Egia esan Xabiro jare, bai. Ze arraiona gana. Mi arraia ole, lenguaitua bezala hola, gauza hola, arraitxuia, goxua. Nera mak... Aurrentzako eta asko... Oso ona da, jode, oleak xerrakatea eta hola garbituta, gauza erra. Egia esan, nera maik gehiena gustatzen itxaskabra, eta gero... Ezurra pixkat itxaskabrak, ez? Ba, ezurra, baina, itxaskabra ehar bat hola parrian, eta kaldere eta indare, bai. Patatakin gixatuta eta itxaskabra hola puxetetan barroa sartu. Ondo. Ondo baino beto. Bueno, nik hau ez dut, baina zolein, Ba, ondo aiaiz. Hemen pipak eiaga. Sigortu izkilau, pipatxo gonea sartuko ditut. Giosiapiare, bai, ostutzen lagakoet eta gero sartuko jat, bai. Horrela zeutzi bat. Pingoetena da hemen gatza pixka gota piperrei. Bueno, eta Diario Baskoetari bai, reportajeak eta indizkizu ez, da? Bai, oain dela pare bat urte karri genuen adiez bogabante bat 4 kilo eta gehiokua. Eta hor Diario Baskoko bat pasatzen, argaziat ez zioten, eta atea zuten reportaje bat, bogabante horrena 4 kilo eta gehiokua. Eta geho, atea ginean Euskal Telebistan, bai. Osa, bakizu programa hori... Nos echamos a la calle. Vale, arratzaldietan ateatzen programa hori, vale. Eta horre ate ginean. Eta horra dibidez, bogantia. Baseki atortzo tamaino batzu, aspireun, bosteun pixka merkago izateituk, adibidez kilo eta pikotik angora garez dituk, 4 kiloko ejemplar bat etortzeken nien, igoitek presioa, o ya... Ja, hainbeste denian, igual ez da hain saltzeko errexat, igual ez da hain... Ja. Segun zen bat demanda don. Eta demanda gehiago do kilokuak, pixkate eskaiz, kilo eskaiz. Bai, guak askotan eskatzen ziren raziokuak, 700-kuak, 800-kuak, eta gehiago bain kilo eta pikokuak, baina direz parrian iteko eta bai pieza hundiak eskatzeitu ere bai, no? Bueno. Guain getaian ikusa, leheno parrian etzan erretzen. Irunen bogabantia ja gutxi jatea. Bai, getaian, jode, egila zan, elkano niten due, bogantia parrian, elkano txikinen alda hartu, hartze zu puska bat. Ai, ama. Leheno bai zala beti, o gozita o plantxan. Invitatu berko nazu gara. Arrozian, bai, gauza erra. Invitatuko, lasai, lasai, bogantia garri eta ni prestatuko. Claro. Katxito, man. Bueno, bagoaz hemen, piperak itxura erra, entxala de bai joa aurraka. Eta, venga, nik hemen arrautza irabiatuko gero presta egitzeko. Eta bagoaz. Bueno, eta bertan, gaur egun bakizu, arategileak eta beti prestatutako gauzak eta egite dituzte, zuen arrandeian zoze prestatzea? Beste arrandei bat etorri zan eta arraizo baitezula nola gaur espojo asko da honetan. Nearrebak, zure arrebak, kontatu zigun. Arraizopak eta proiektu gehiago itxuitxeko. Eta arrakazta, akagaina, ez da? Bai. Arrebak ondo saltze, baina eske nik ez da, gainbesteko maina kozinat eta nik ezin bain prestatu. Zan arrebai doble iteko eta garri berdila, doble in eta... Vale. Orduan guain gozetzea li hortan sartu. Ez, niko badakagu. Zuriak gehiago dira sare sozialak eta... Bai, bueno, sare sozialetan bai ez nahi gustatzen denbora gehiagiotia, denbo asko maten juzte, eta pizkat kontrolatu berdia. Baina, bai... Eta zu ustezu, kasu, inberda. Gaur egune bai euki behar dira sare sozialak, bai jendiak
ikusteko hor zabiltzala lanian desgrasi zeukin behar dia. Eskematu bestela etxela existitzen batzuntako. Claro, sare soziale batek ez bazen, pues, izango ziginan, benta batzuk ezian izango. Ja. Ez da salmenta asko, sare sozialen bidez, baina batzuk badia. Takeitu iteu. Bai, hoxe. Bueno, eta launtza bezala pixka. Hor orduan esatezula, zenbat zaudete ja arrandeian lania? Zenbat laguntza? 3 gaude nekin. 3 zaudete, bale? Mari Carmen Kandelas eta ni. Vale. Eta bai, ja Kandelas ja jubilatzeko hortxe urtetan dago. 14 urtetatik lanian arrandeian. Gukin ez, baina 14 urtetan hasi zen. Eta Mari Carmen de bai, pues, hor, atope lanian. Zu sartu zelandetik bertan da, hori lanian, ez da? Illa zumeio lehenu hasitakoa da, langilea hor bertan lanian, ez da? Ni jaio nintzanean, hasi zen beha lanian arraiak. Nik eba dazkat, arginan nebado baten bat, nahi ipurdila garbitutako dana, behin bainoetan zean parrelak endu, aldatu, eta bestia, eta familikuak, azkenian, familikuak. Bueno, hemen gabitza, piperrak martxan, autostauta linua iteko, entxaladakin bagoaz, gero hau pregitu, eta ingo deuna bitartian, ungo gea, misuna ikustea. Hauek dia, brotetxuak, baina ezagutuko deu landare osua, ikusiko zue. Altzibar, baserrian, guantxe gaude hueltan. Haupa Joseba, ongi etorri zea gure zehamako Altzibar baserria. Eta ni Jurtxo mendia naiz, eta gaurreak utxiko izue mizuna landarea. Ez bai da oso ezaune Euskal Herrin, eta era hortan pixkat ezabaltza dut. Hau xebea dezu zea, mizuna. Berez, letxoa Japoniarra bezala ezautze dugu hemen, jatorrian bai dauke. Brasiazia familikoa da, eta ikuste duzuenen, letxua baten antza badauke, ostok diferente antxeko diez, hola gorzunek die, baino letxuga bat da azken batez. Eta aldea eukiko lukena izango zen, mingo xamarra, min xamarra dala. Zapore ezberdin bat da azken batez, eta esan daikeu, rukula baino suabexeuare izan daikela rukula eta ezautzen donantzako. Jateko garaien, hau adibidez oso ondo ematen do, letxua normal batekin nasi ezkeo eta entxaladan jateko. Baina zopa baten ere oso ondo ematen do, txinatarrak horrela jate dute adibidez. Kurioso da, baina japoniarra izanik ere, italiarrak asko erabiltze dute pizzatan eta sartzeko eta beraien saltsak eta tomatekin batea eta iteko. Hau gu batzan oso ondo emate diun landarea da, oso landare gogorra da, eta naizta Japonen eukibe jatorrie, bertako lurreta oso ondo egokitzen dana, eta oso ondo eusten diona neguko sasoiai. Berez, hau azaro parten hastengia lurren sartzen, da negu guztintzea eukitzen dugu. Txandakatu egiten dugu, 2 hilabete eta erdiro edo txanda berri bat sartzen dugu, eukializateko, eta haik eta udaberri arte baratzen eukitzen dugu landare bat. Euskal Herrin landare hau ez da apenas ezautzen, gehu hasi ginen hau gain dela bizpairu urte azokata emanez, eta egi esatea nahi baldin bat zuen asko kostatzen dago, hoi jendea haunta hoitzea, gu gehioia beti-betikoa eta berrita kostaitezako pixkat hoitzen, baina probatzea da. Azken batez, gainantzeko landare bezala hau oso osasungarri da, mineral pilo bat ditu eta antioxidante pilo bat ditu izan. Guk nekazaritza ekologikoa egiten dugu, kimiko bat ez dugu ibiltzen, eta bestelako pestizida, herbizidak eta horrelakoik ere ez, baina eske horretaz gain, nekazaritza ekologikok lurren oreka mantentzea da bere funtsa, eta azken batez horretarako egite dituguna da, rotazioak egite ditugu, eta lurre behintzat orekatu egon dela, ze lurre osasuntxue baldin badau, landare osasuntxu bat emango jo, eta geuk ere osasuntxu jango dugu. Hoi da, nekazaritza ekologikoen fundamentu hoxe beha da. Joseba, agur esatea baino etzago behatzen da, jende zu sukaldatzen ikusita gero mizuna pixka famatzen daun Euskal Herrintzear? Aupa, Josetxo, eta gure baratzak. Ai, ama, eskerrik asko egia esan, Olako peskaterua, gero horre oten dianak baratzan buru belarri, arrantzalek, gaur ganaderok zeingo benun zue gabe. Mila esker, eta guk aurrekarri duena ikusi, zu hemen brotetxuak dira. Baina hurrenare horregak ningo dugu, entxaladear bat, eta esan dezun bezala. O sopa ehar bat iteko, o gauza sortako. Eta inbiar gana animatu. Zatik, olako gauzak ekartzen baitu, da gu denok goxatzeko. Bueno, hemen jarriko deuna da,
lehatzantzako olilua martxan. Botako etena da. Kilorea, zeatikan, bueno, iten badeu nola ja sapore eman dion hor, batzu jakin, piperratzakin eta hola, ba, olio suabiakin gustatzen zaire gozatzia, bale? Eta hemen zu jarraitu zuen txalakin, hemen digan, hartu tipulan erdila, bota berdezu, hau ebetu, abilaket ja barroa otako ditugu, eta gero bota berdezu hau laukitxotan inda, eta guakat ere bai bertara, bale? Nidazkat hemen pepitak, pepitai saltzaiteko hemen dakau ospina, eta baita ere siapia. Eta hemen, 3 batzu jauek, 2 golpe eman da, bai joaz, zapore matea oliluai. Vale, bagoaz txerrek etxarraka. Bueno, bakita ama otezala, bueno, ama eta aita, bueno, beti buru belarri, lehenoko hola izatezian. Eta badakide, denda apaintzen amorratu dela eta hortan jarraitzeula, ez da? Ama hortan asko gustatzeo, arrandeia ondo jartzia, txukun, politia, garbi, eta beti gainean do, behiratzen, WhatsAppian esan dugu metzela ikusten du, eta ikusten du arraiak ondo jarrila dauden, ez dauden. Hauen dikan esatea aldizu, lande errabola inberdek, hauen dikan nola, Eta aurten adibidez, junda buka epaitzen dugu egu berritako, baina aurten beha junda, eta esan du, aurten idea dakat, hola adar batzu jarri, eta girnalda batzuk, eta bata beste, eta jarri jundia, gurasuak, amak esan jo atxa inola jarri, atxa mostraren gainin jarri eta jartzen bata beste, eta irazi dugu el premio de iluminación de Navidad. Ostras! Bai. Mendik aurrea orduan urren urtean ebai itea. Bai, urren urteko da, ka pentsatua, bai. Ja pentsatuta? Bai. Katxiz da, ona, earra liatuko ikordun ja pentsatuta alin baga, Bai. Ze ona, Eta atxare bai asko juten dela Aitare ontzea. bai, eta... Atxak arregluak diala, uran asuntua dela, elektrizidadia dela, dena oso manitaz da eta asko lantzen digu. Osea, gustatzen zaio gaina, ez da? Bai. Hombre, bizitza guztian egola, ingozan, leno etzan zer bai puskatzen da, etorri elektrizita, etorri, leno altzan neurrin norbea konpondu, ez da? Hortan 1000 vuelta maten azki. Bai, dudi, bai. Bueno, eta, hau guztia, zerrekin kudeatzen, edetzekiak gustatzen zeiken gehiago o kirola itia, o kirola ikustea jutia, mendizalia zean... Nik etenazena da entrenatzaile, arraunian. Bale. Bai. Eta zu arraunlaria izan dakoa zea? Ni ez. Ni izan dunaz futbolista eta bizikleta ere bai. Futbolista? Eta noaino itzi zinean, jolazten? Oso gazetan, geho bizikletan esin izan bat. Geho bizikletan. Eta bizikletan, kadetes, juveniles eta aficionatutan. Mona, deporte gorra, goi, Bai, bizikleta bai. Baina oso ondo, taldeko kirolak eta hola. Eta denboakin hasi nintzen, Errenteiko klubian arraunin urte bete, eta hasi nintzen geho, entrenatzaile bezala txikilena. Eta oso ondo, ja urte asko niku aurrekin, eta gaude 3 entrenatzaile, txikientzako, infantilak eta kadetiak, promesa esaten dena, eta hor, Mikel eta Patxi Lerzundi, oso entrenatzaile oso onak, eta ni, más bien, launtzen, eta hola, eta oso guztua. Eta ze klubetan niten dezu hau? Ibaika. Nola lehen osan dezu, herri bateko azian, da bestian lan nitezun, da bestian... Bai, Errenteiko kluba. Bale. Eta hor, oso ondo, haidia aurreta txikitatika formatzen, eta pixkat, disiplina pixkat erakutsi, baina nekin mitzat ondo pasatzea, eta... Garrantzitsuena. Bai. Hori oinarri kirolian jarraitzeko buru belarri. Azten nahi kantatzen pirata bizitza oberena da. Piratan bizitza oberena da. Eta se vienen arriba, da, chicas. Eta orduan ez dut hainbeste kantatu bez, ez dela ja, uste bizuzte, hasta arrauna guzti dute, eta igual azte kantatzen. Ona. Egia, eta zenbat urtxezo azkae guantxek entrenatzen dituzunak? Zenbat zer? Urte? 12, 13, 14... Hortxe, bai. Ona. Bai, 3 batel txugu kadetiak, 3 batel, eta infantilak batel bat. Batel bakotxean 5 juten dira. Bai. 16, 17 bat daude kadetetan. Eta oso ondo idea. Ona. Mendikan aurrea, atope. Mendik aurrea, dana gora. Ala berdi. Bueno, eta, seme alabak ebazkazu, ez da? Bai, bi. Eta horiek itxeute igeriketa. Horiek aitan urratza garrantzizkile orduan. Bai, kirola gustaziote asko, korrika eta oso ona diata. Kirol salia dira orduan, bai. Eta txikillakin askotan jutenaz,
arraun dakat piragoa bezalako bat, jola izenekoa, banko mobila dena. Bai. Eta jutengaz arrantzatzea. Benetan? Osa, piragoakin? Egiten dugu pixka bat kirola, eta era berean, arrantza egiten dugu. Eta, baina arrantza fondo, kasian, jute esate, kasian. Vale. Ala kafea esaten dugu. Bai, kasian, bai. Azkeneko aldian, 6 lubin hartuko nituen, bilen. Benetan? Eta geho, ze, dana hoi etxian gan, osaldu? Gero saldu. Saldu, Eta alabai, erdila behantzako, eta erdila netzako. Uepa, ona. Tratu, hola dako. Hala, berdi. Hau, nola ingo zet, pusketa, nola? Bai, hola, ikikustekan bezala. Hau erdila bota, eta haure bai, aguakate osua bota. Eta tipula erdila lauk satitan inda, Hora ondo? Oso ondo, horrela xe. Eta kuidoekan, hemen behitu, lehatza, nire gustatzen zait, batzu jantzak tostatzeko eurra emate joto lehioei, baina gero olio xoabiakin. Xoabe, zeratikan, fregitu baino ideia eta konfitatzia. Konfitatu, hola, xoabe gelditzea, xuri ja errautza, errautza bastarrak eta erreiten badia, etzait jakiteki gustatzen. Lehortu iten dia. Eta hola, xoabe, xamurra gelditzea. Mantekila bezala da hau. Egarra, lau inditugu, eta beste laurak, badijoaz barroa. Sekula inaldi oso, hola, lehatzai holako ikan, etxian. Nik? Bai. Ez. Ni sukalatze gutxi xamar. Unitzan, nahi gustatzen hau. Nik ikasketak utzi nituen selekti daukatuta geho. Bai. Baina geho, gustatu izan dut. Ikasle txarra seinalako edo diruan aizen delako? Geho lanien hasi nintzen, enakin zertan segi eta... Taita, venga, arrande ira. Bai, oi. Gure txian eola guan, Beste zune ikasi, lasai. Baina geho bai junaz kursillo batzuk itea, kozinako sukaldeko kursu bat egin oi hartzune, eta elektrizidea kursu bat egin dut, bueno, gustatzen hau pixka... Ate autu hain dela gutxi elper, patron de embarcación de recreo. Vale. Piskat, aldu tenian, piskat formatzen. Formatu, ire gauzakin, da, gauza horiek azkenian nini berria. Patrikan sartu eta hor betirako gelditzea, ez bai zuiten, beste norbetek ezin ditu, zure partezin. Ja. Hoi bota dana, bolea. La zukin zuen, nire partez. Bai. Lasaion. Zugin berezu, tipula lau pusketetan nin, da berta gota. Lehen da biziko geruzak endu, Bai, potoluak endu. Eta hori, barroa. Eta misunare bai, barroa bota. Vale? Bai. Hemen ingo jau, alinu egin da dakau, lehatzei vuelta mango jau, eta earki goaz, earki. Bai. Bai. Aika, poliki. Poliki, ja bixi momentu, gaur egun bat ator da. Ordu oitan gozia edoia, Bai, gozia eta gaur egun, niko bizi berde gania. Bueno, eta jendiai, gomendatzeko. Sasoiontako, bai, berdela, eta... Guain arrai bastante desartzen denetik pixka bat, aunque beda bat egon da, zakit noiz arte... Iraun goun, ez da? Bai. Egia esan zaindu inbiar dugu itxasua, ez da? Zertik anegia kendu, eta bedak eta errespetatzea hori antxuak ingertatu zan, ez da? Antxoikan, ez zara dongo ematezun, baina bedain eta pila errekuperatu zan, ez da? Oso notori zen. Baina lau urte arrantzau gabe, eta garrantzitsua dira olako historiko, azkenian emateu itxasua beti eman goula, baina zaintu inbiar dugu, beti emateko freskua eta ona. Bai. Lehen hori, erreboluak kiston katxarruak ituan, guain olako gutxi etortzek, ez da? Ja. Bueno, igual puertuan ikuste ditugu, baina geha arrandira ez dugu, maten zerako, igual ez dakate salmenta. Ja. Baina igual guk bai ikuste ditugu pieza ondilak eta... Honei betu, juku dana gota jo, eta bain urpixka gotako jote, urpixkat, zertako, ordoa den oli juak eta ligatzeko. Hemen inbiar deuna da. Hoi, entxaladara bota. Bai. Vale? Betu. Urakin, nola ja olioa. Pipilla bezala itezaion honei, Bai. Earra indo. Bueno, inbiar detena da nik hau batea. Zuk betu, bota hau bertara. Bai. Eta hau, meneito bat deman. Eta bolkatu hor. Venga, meneito. Meneito, venga, ba. Vale. Bueno, launak, eta indegu hemen, lehatza berezila, entxala inda dakau. Eta piperrak ere bai. Bani joa guantxe, platera aratzea. Platera hartu behar ez. Ez da. Ona. Guain, bi sardezka emango izkilat. Eta hoi naztu. Naztu pixkat, ez? Hoi naztu pixkat. Vale, hemen txe. Oitu platera hundi hau. Hone ire ondo gertatzea jo, bakalioe bezala, Hemen usten badeu geldikan. Bai. Pixkate peltzen. Gio pilpileiteko ere lagundu ite jo. Beruan gehiago kostatzea ikusezu separatu iten da. Baina hemen meneo bat eman da. Zandakua, horrutzinko denun 2 minutu. Hobeto, baina gaur egun badator da, platera bukatu behar dugu. Bueno, hemen, hau bat.
Zardezka hor bakat bestia. Ez da, ensalada. Entxalada, listo. Pikain, guazen plateraratzea. Orduan, jendiak arraia honan nagai du, dokom, ez da, nun topatu behar dugu. Eta fijua ere bai, nire dute gorde, betzi lau iru, 71, 27, 0 Hori da, bertako telefonua. WhatsApp daka, telefon horrek, eta kontaktatu nire dute, lo que sea, hor gode. Hane hongo zate, buru belarri zai. Mari Carmen, Kandelas, eta ni. Ona, earra taldia. Ahí. Bueno, launak, bagoaz, hemen digan entxalada raziotxo bat hartukoet. A ber, horrela, adibidez. Raust. Vale. Oso ondo. Eta hemen digan pare bat piper. Hor jarriko ditugu. Eta betu ze plater kombinatu da harrein deun, Bai, oso. Oso. Lander, azteko eta behin. Eskerrik asko, honea etortzeatik. Hore bat izan dekinekin egotia. Eta zue lagunak, mi esker horreteatik. Urren arte. Gero arte, Lander. Venga, eskerrik asko. Adio. Venga, agur. Gora, Felix Arrambella. Apa, argillano.